beste leku batzutan be bai, ez, Euskal Herritik kanpo, baina bueno, Katalunia zelik dela gure bigarren etxia igual, ez? Demokrata paregabe, frankista ezin jobea, entika ez da gora da banatzeko. Euskal Herria itza, bakarri... Eta nik uste bai sentitzen da bela Kataluniak Euskal Herriakin identifikazio bat eta Euskal Herriak Kataluniakin, ez? Eta hau da ni pentsatzen dut, helburua izango dela pizkat zubi bat eraikitzea eta bat egitea, ez? Eta hemen ba Euskal taldiak eta erakustia eta bueno, Euskal Herrian pizkat zer egiten da, ez? Ba, guretzat ore bada, noski. Oso posi gauz festival honetan ero, bueno, kontzertu honetan parte hartzia ez, eta Barcelona bezalako hiri baten joal izatea, ez, Barcelona, eta, bueno, eta musikak eskaintzen dizkigun aukera guztiak, ez, baina Barcelonak baduka ez dakit segitzera bili, baina ez dakit, leku benetan berezia da, ez, ez dakit guretzat oso berezia da. Gainagola la banatzeko Euskal Herria izaz Baineko dearrua kalera zentzaizu Egin lazailo Azken atxa eman arte Egin lo basai Hor martin ezak laga Egin lazailo Eta, bueno, neke fiziko hori baina da benetan zoragarrisa, ez? Eta, hombre, nekatu zen gau gibide izaten zaiatzen zen momentutik, ba, beste edo zein gibidek sortu dezaken nekia, baina kontuan izan da azkenean gustatzen zaigun gauza badala eta beti dala oso gratifikantia eta ez dakit. Ideia ez nahiko fresko gauzela, nien ez azkenian kantak egiten dituna eta nik benetan dizkago egiten asko disfrutatu dut, eta benetan lan samurra izan da, bueno, samurra ero momentua da kasuz, ordua sartu bia dituzu kantak egiteko. Aurreko dizka bai goratze dut, igual nekagarriagoa izan zala, ez? Orduan ez dakit, nik uste momentua gauzela, ez? Ez dakit, azkenian inspirazioa topatzia da, eta inspirazio iturriak, norberan inspirazioa, eta bueno, eta nik uste hori agortu ez dela egiten, bakarrik jarri behar zarela eta horretan egon behar zarela, ba urtetzeko ez, eta bueno. Dozen uno esaten dela, ez? Karambola bat, azkenean Katalunia jotzen gode, baina Euskaldunetza joko dugu, Katalanentza, antolatzaileak Euskalduna dira, eta ez dakit, benetan nik uste dut kontzertu oso berezia izango dela.